Lagun hori. Ezin da sinestu. 10 urte baino gehiago pasa dira ezagutu zintudanetik. Lehenengo aldiz entzun zintudanean, Errusiera eta Japoniera arteko nastea iruditu zitzaidan. Zuri buruz ez nekin ezer. Zure arauei buruz, zure ordena nasiari buruz, ez da haitxasiari buruz ere. Pentsatu nuen oso berezia zinela. Eta segituan, zu hobeto ezagutzeko beharra sentitu nuen. Zuri buruz gehiago jakiteko, zu ikasteko eta baloratzeko. Hasieran zurekin harremana sortzea gogorra izan zen. Jendeari esatea zu ezagutzen ari nintzela, eta gero, haiek zuri buruz hitz egiterakoan ez ere zulertzea. Baina divertigarria ere izan zen. Eta pixkanaka, zure familiaren parte bihurtu nintzen. Bereekin jariotasun handiagoerekin hitz egiten nuen. Eta irrati edo telebistan hobeto ulertzen zintudan. Oraindik bide luzea daukat aurretik zu ezagutzeko benetan. Baina jadanik, ausartzen naiz, lagun onak garela esaten.